Gaur elkartu gara ostalaritzako negoziazio mailan gauden lau sindikatuak, UGT, LAB, ELA eta Comisiones, negoziazio maila erabat blokeatua dagoela salatzeko eta patronalari exigitzeko ostalaritzako langileen lan baldintzak hobetzeko alik eta azkarren. Alde batetik soldatak izoztuak daude eta ikusten dugu nola tabernak eta jatetxeak erabat betetak dauden, aldiz patronalak ez ditu soldatak igo nahi eta era berean ere langile hauen baldintzak oso txarrak dira. Ari dira denbora guztian salatzen, ez daudela langileak ostalaritzan lan egiteko prest, horregatik uste dugu ezinbestekoa dela beraien ordutegiak, beraien lan baldintzak orokorrean, lanaldi partzialekin bukatzea eta bar, ezinbestekoa dela. Beraz horregatik sindikatu guztiak elkartu gara kontzentrazioak ostegunero egiteko, langileen aldarrikapena hauek kalera ateratzeko eta patronalak entzuten ez bagaitu, ba, grebara joko dugu, ustaiaren batean eta ustaiaren zazpian.